Nik beti banatu dut ondakina, hori esaten du gehiengoak. Hala ere, errealitatea buru gogorra izan da. Edukiontziek miseriak izkutatzeko nahikoa leku dute. Eta hori begibistan jartzeko asmoz, ekimen xume bat burutzea hautu zitzaigun. Egin dezagun karakterizazio bat. Hau da, ustu dezagun errefuxerako edukiontziadako bat, eta sailkatu dezagun bere edukia herritarren aurrean. Horrela, ikusiko dugu, hondakina benetan banatzen den. Ekimena, bilketa ez dagoen egun batetan egin dugu. Biltzaileen lana ez oztopatzearen. Era berean, konprobatu ahal izan dugu, herritar askori bost axola diela. Ez soilik hondakina nahastuta botatzea, baita dagokion egun eta ordutegia errespetatzea ere. Hau ez da soilik herritar axola gabeen ardura, Pasaiako Udal Gobernuaren utzikeria eta erantzukizun ezaren ondorio zuzena da. Zikintzea eta kutsatzea libre da Pasaian. Hementxe, azoraren bosteko goizak eman zuena. Antxoko edukiontzi bat aukeratu genuen, baina beste edozen barrutitan izan zitekeen. Da tribuna, jautikitzeko aburuak, jente aurreko plataforma, errealitate gordin dozin bat, kantak ere izpioan bezala, hauze duzu botera gaiua, korporatia lektika estan da, bomba komunikatalia estan da. Kontra la desinformación, la sobreinformación y la censura, toma la palabra! Eman dezazun, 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 eman dezaz